Vale, abesti honetan, denbora gehienetan erabiliko ditugu bi akorde. Lehenengoa fa maior izango da, egiten da. Lehenengo trastean bigarren soka, zapaldu, hemen. Bigarren trastean, laugarren soka, zapalduz. Hau, horrela, hau da, fa. Gero, egingo dugu do. Do egiten da, hirugarren trastean, lehenengo soka, horrela. Vale? Beraz, denbora gehienetan, fa eta do. Vale. Hirugarren akorde bat, deitzen dena sol menor. Eta hori egiten da. Lehenengo soka, lehenengo trastean. Hirugarren soka, bigarren trastean. Eta bigarren sokan, hirugarren trastean. Hau izango litzake sol menor. Vale? Venga, hasiko gara.